Eunin zehar tarteka batez bazkal ondoren, arratsalde partin, holako bajoitxo bezala egiten dugu. Eta gaurreak utziko duten biria, bajoitxo horrei buelta emateko aukera emango dutena dira. Norbait beste momentu batin erabilitzazken, baina biriak oso sentzio dira. Eta bire guzia bilatuko dute gure energian bi aldiak elkar lanin hastia. Nola? Hola, lehenengo ariketa isa. Hau da, ezkerreko edo alde bateko sorbalda hartu eta beste aldeko aldakara biali eskua. Beste aldeko sorbalda, esku batekin ondoren, bestekin. Nahi bada arnasak landu diteke, ariketa hori, ez daula ber gehiagi. Hirutan ikia nahikoa. Beste aukera, atz lodiak zien edo esaten begi bazterroitan jarri, eta beste atzuzian punjakin pixka bat igurtzi. Pixka nahikoa. Eta hirugarrena da, esku bat aurrin jarri kopetan eta bestia atzin. Eta horre hon, momentu bat. Eta herneon harik eta hasieran, egoera batin geunden, eta hauan, beste batin gaude. Hau oso kurioso da. Eta erabiliteke, ozei batuten bilera garrantzitsu bat denin adibidez, edo beste norbea bere bizitza daka, eta ikusiko non erabili, emaitza ikaragarria dira. Eta ez da zertik jakin bertze gertatzen den. Nik probatut ikasligin, launakin probatut, eta ziztun nabaitzen da. Hoxe.